Kaixo, hasi! Kaixo, Bieni, zer moduz? Ondo, Ondo, gogoakin, ez du ezagutzeko. bai. Ezagutzen zintudan, baina, bideo bitartez eta horrela, baina pertsonalki ez, eta... Sekulako ilusio ezagutzea benetan. Neri ere bai, nire etxean nahiko ezaguna zea, seme alaba ditut eta bideo askotan, Pierritx eta Porrotxekin, eta ezagutu zaitu. Eta orduan, nire etxean ezagutzen zaituzte, batez ere txikitxoek. Zubokizu zelusioa itzein batezak eguen Eugeniren txokoa eta abesten ari nazela nebakaka eta guanik kaletzen noala sekulako ilusioa itzein esaten ditatenak Eugeni Pirritx eta Porrotx. Zerbaldinudi bakak bide ongartin zela ezaguna eta ez ni beraiek idatzen zan. Hori da, horrela zautu zitu. Aixi pasaitara zera. San Pedro Tarra zehazki. San Pedro Tarra, bai. Nintzen hau zagetzen, igualan kalzatzen San Pedro Tarra. Bete da ni gainera. Han jaiotakoa eta amareangoa eta bai. Musika munduan batez ere ezaguna zaitugu. Nolatan hasi zinen musika munduan. Bitu, iaia nahi gabe, nik magisteritza ikasi nuen, hemen ondoan. Eta, askotan klasera baino gehiago juten ginen, pintxoa jatera, edo kartetan jolastera, eta askotan juten ginen Añorgako lokalera, Iban, Asgar taldea sortu zuen Iban bateri joleak, han lokaltxo bat zeukaten, eta beak han zeukan bateria, gero bazegon gure gelan, basua jotzen zuen baten bat, eta gitarra ere bai, eta nik instrumentu hori jotzen ez nekinez, nik abestu egiten nuen. Eta, Ibani gustatu zitzaion nola abesten nuen, eta aukera eman zidan, eta, ni egia esan, gauza bietarako beti izan naiz oso lantzau, esaten dan bezala. Eta esan zidan, nahi bezu probatu nire taldearekin, eta, ari gara talde bat sortzen, eta, venga, horrela. Eta horrela hasi zen, eta, egia da, txikitatik beti, solfeo egin dutela, eta, akorde hori jotzen nuen, eta, beti lotura izanek musikarekin. Lehendik musika pixka bat jogatuta ez nuen, Bai, hori, baina gaztetan, solfeora juten nintzen, gogo handirik gabe, pixka bat gurasoak behartuta, eta, akorde hori jotzen nuen, eta hori ezagutzen nuen musikaz, baina beste mundu hau oso diferente izan zen, hangoa egiten nuen pixka bat, gurasoek pixka behartuta edo, baina gero hau izan zen, beste historio bat. Zemo ez Asgarren? Asgarren, pozik eta ilusio handiarekin. Dakizun bezala duela oso gutxi, bueltatu gara, ia 15 urte isilean egon da gero, eta indar berrituta, gustora, ilusio handiarekin, kontzertuak ematen, kontzertuak gozatzen, inoiz ez bezala, eta, taldekide berriekin ere oso ondo, eta ondo esan dezakegu Asgar, forman dagoela, oraintxe bertan. Zen izan zen zapaldu zenuen lehenengo kontzertuko oldutza. Begira, urduri nengoen, baina super urduri, pentsa, ni lokalean ensaiatzetik lagun artean eta Añorga tarrak izan da, Añorga txikiko festetan eman ziguten aukera, eta 3 talde oso handirekin. Utikan, Ekon, bere garaian Ekon oso onak ziren eta kriston espektakuloa sortzen zuten, eta anestesiarekin. Eta gu teleroen moduan. Orduan, genekan paper zaila, baina, egia esan
super urduri geunden danok, ni bereziki gainera. Baina, bueno, atera ginen, lagun asko zegoen, eta añorran izan da, lagun asko genuen, eta egia esan ondo ateratzen dena, bai, ondo, gustora, añorra txiki. Zer hemen dizu Asgarrek? Asgarrek, bueno, a ber, egia da, Asgarren gatik ezagutu dutela, bainik eta baita aldekidek, jende asko ezagutzen duzu, lagun asko egiten dituzu, eta gero egia da holtza batera igotzea eta musika egitea eta norbait probatu duen norbaitek badaki zertan ari naizen, ez da? Pixkat droga moduko bada, ez da? Eta beti gehiago nahi duzu, ez da? Beti zaude hurrengo kontzertuaren zai eta batez ere hori, lagun oso handiak eta taldekideen kasuan praktikamente anaiak, nire anai moduan ditut nik. Baina asko ikasiko zenun, bai ez? Bueno, ikasten da, bai musikaren munduaz ikasten da, baina, bueno, beste arlo guztietan ere asko ikasten da, ez? Bueno, jende askorekin egon behar dezu, ikasi behar dezu pixka bat egoten, hitz egiten, jendea ondo tratatzen, eta ez pixka bat pertsona izaten, ez? Baina, bueno, hori bai musikan nik uste dut, bai kirolan eta bai arlo guztietan, ez da? Altera zenuten diskarik edo? Atera genuen, pentsa, gu grabatu genuen, eta primizia moduan esango dizut, aurten 25 urte egiten ditu gure lehen diskoak, bai, 89koa da. Eta berez, guk lokalean ensaiatzen genituen gure abestiak, eta okerrez banago 6 abesti genitunean, junginan Bilbora, Carlos Kreatorrekin grabatzera. Eta gure asmoa zen maketa moduko bat ateratzea. Baina, Izeta disketxeak entzun zuen maketa hori, ez dakit nola heldu zitzaion, eta proposatu zigun, zuzenean diska moduan ateratzea. Orduan hori, lehenengo diska esan daiteke dela gure maketa edo. Eta hori, aurten, 25 urte betetzen ditu, eta bueno, asmoa daukagu zerbait berezia egitea, ez, diska horrekin. Kontzertu bereziren bat. Bai, hori da ideia, ez? Pixka forma baten egea, baina ideia da hori, ez? Kontzertu bereziren bat egitea, eta diska osoa jotzea, diska hori, egia da, gaur egun, abesti bat edo bi jotzen ditugu bakarrik diska hortatik, eta jendeak eskatzen dizkigu, magia adibidez badago tipo bat beti etortzen dela kontzertuetara eta beti magia abestia eskatzen digu eta diska hortakoa da. Eta, bueno, prestatu beharko dugu, hori, 25 urte ez dira urtero betetzen. Baina, esperientzia daukan talde bat, 15 urte geldituta egon dena berriro itzulita, nola erabaki zen berriro itzultzea. Bitu, guk beti izaten dugu, bere garaian 2007an, etenaldi hori adostu genunean edo, argi genuen noizbait bueltatuko ginala. Beranduago edo lehenago, baino egia urte asko pasa direla, eta batzun bronka eta lehenago eta digute, gaizu hainbeste denbora, zer. Baina, hori taldekide asko nahiko argi genuen. Eta, hasieran 2018an hasi ginen pixka bat, geratzen, baina, hori, haizu, musika jotzeko gogoa daukagu, guazen gelditzea eta ondo pasatzen inongo asmorik gabe. Baina, gero 2 urte beranduago edo ja ikusi genuen ja pauso bat eman martzala, ez? Ze, 2 urtez edo ia 2 urtez lokalean egon da gero, jotzen gustora lagun artean eta, baina ja eskatzen zigun beste pauso bat ematea, ez da. Eta orduan, horren erabaki genuen. Egia da, 2020an erabaki genuela eta justo orduan etorri zala pandemiaren historia guztia, eta orduan guztia atzeratu zen, baina esate izut, etxoi behar izan genuen beste urte pare bat, eta 15 urte eta bero, edo 13 urte eta bero beste 2 urte gehiago etxitea, etzan zailegia izan. Zu jarraitu dezu abesten, ez eta 15 urteko geldialdiaren
zuetxean edo Bai, zuetxean. bai, eta herrian, nire herrian izan Pedrotarra naiz, eta nire herrian beti daude saltzak. Osea, beti ez bada gauza bat bestea, ez bada txaranga, bueno, Elizako koroa, edo zer gauza dela eta edo arraunarekin lotutako ekitaldiak, eta, bueno, proposatu izan diate, bai, duela gutxi bari, Elizan abestu nuen Ilunbeko orkestarekin, gauza oso polit bat egin genuen, eta, bai, gero, abez batzaren urte hurrenean ere, zer egin genuen, eta, bueno, horrelako gauza, bai, saiatu naiz beti, bai, da gauza gustatzen zaidala. Eta, bueno, gaur egun baliabideekin, egia da, nik etxean txoko bat daukat, eta hori, mikro batekin eta 8 pistoletako batekin, grabatu dezakezu, eta, bueno, hori biltzen gara, bai. Hola, intente. Bai. Abestia grabatzeko eta... Claro, bai, polita da, eta coverrak, eta bai, nik askotan YouTubetik edo gesten ditut coverrak, jendeak egindako cover musikalak, eta, bueno, hau sartzen die, baina hori da nire entretenimendurako, ez da inorri erakusteko, baina, bueno, bai, gustatzen zain da. Musikan ikusi dugu autista utxatzea da, baina gauza gehiago egin dituzu arraun munduarekin lotutako pertsona batzea, San Pedrotara izana, nola ezezinak arraun munduan. Bueno, argitu behar dut, nik arrauna, hola, profesionalki edo federatu da, ez detela egin, egia da beti, claro, nire herria San Pedro izan da, oso lotuta egon naiz arraunarekin, eta egia esaten badizut da, gaztetan egin ez nuen gauza bakarretarikoa eta pena handiena daukadala. Porque bai, udaran beti elkartzen ginen eta ateratzen genuen bateltxo bat, eta, bueno, arraunean ikasi genuen, lagun askok zeukaten igual txalupatxo bat, eta igual juten ginen arrantza arraunean, eta horrelako gauzak. Eta gero egia da, bueno, azkenean, esan bezala, ez ni San Pedrotarra naiz, San Pedron bizi eta jaio naiz, eta oso barneratua daukat hori, arraun mundu hori, ez? Gainera, niri harrapatu zian adin batean oso ona, nun San Pedrok, hori, Kontxako estropada askotan irabazten zuen, bai, 80. Hamarkadako hasieran, eta, bueno, horrek asko markatu zigun, ez? Bai niri eta bai nire inguruko lagunei, ez da? Eta, bueno, gaur egun ere, saiatzen gara pixka bat, direktiba berri bat dago, jende lagunak dira, jende oso gaztea, jende ilusio handiko jendea, eta, bueno, saiatzen gara alde neurrian beti laguntzen, bai ekitaldiak antolatzen, edo, bueno, kamisetak saltzen, autobusan antolatzen, bueno, zer dela eta, beti gustatzen zaigu hor laguntzea, ez da. Kudeak eta gauz. Bai. Arraunerako ez gaude, bien, ja. Bai. Arraunerako adin badaukagu. Besteak ez. Bueno, bai. Magisteritza ikasi zuen. Bai, magisteritza ikasi nuen, bai. Zergatik. Bueno, beti gustatu izan zait, irakaskuntza mundua, eta, bueno, hemen etxetik gertu zen, futbolean ere jolasten nuen, futbolean beti jolastu izan dut, eta, bueno, bai, eta bi aukera dituen, edo IBF egitera, Gasteizera joan, edo magisteritza, eta, karo, Gasteizera joateak suposatzen zuen, taldea, Añorgan futbolean jolasten nuen, eta taldea ustea, eta, bueno, eta ez nuen nahi, eta, bueno, esan nuen, irakaskuntza ere gustatzen zait, eta egia da, izan dira, segurazki nire bizitzako urterik onenak. Bai, Kriston taldea egin genuen, oso lagun handia, gaur egun ere elkartzen geranak, gehienak gaur egun, ez badira irakasleak zuzendariak dira, ikastolako zuzendariak, eta beti, bueno, parpiskat egiten dut beraiekin, ni ere hasi nintzen irakasle zela, baina, bueno, hori gaur egun ez nago irakasle moduan, bueno, bizitzak beste leku batzutatik eraman zidan, eta baina bai, erlazioa mantentzen dut beraiekin, eta egia da, magisteritza ikasi izanak,
Gero Asgar taldea ekarri zian. Hau da, magisteritza ikasi izan ez banu, ez nintzateke Asgarren egongo. Ze hor ezagutu nuen Iban gehiago, Añorgan ere jolasten zuen nerekin futbolean, baina egunerokotasunean Iban hor ezagutu nuen, eta hor hasi ginen pixka bat, ikastola, edo magisteritzara jun beharrean, lokalera juten. Non ditezu lan. Ni orain Iturgina naiz, pentsa, ze aldaketa. Iturgina naiz, nire kontu lan egiten dut, eta, bizitzak dituen sorpresak, ezta? Magisteritza ikastetik, bukatu dut Iturgi moduan, eta posik, egia esan posik. Esan dago, musika munduan ibiltzea beste, baina zer musika entzuten duzu? Hombre, egia da lanean nagonean beti jartzen dut irratia, eta hor denetarik entzuten dut, ez? Baina etxean ni nahiko klasikoa esko genuke, ez dakit, baina gustatzen zaizkit betiko taldeak eta 20 urtekin entzuten dituen taldeak gaur egun ere entzuten ditut, ezta? Zutagar, Latzen, segura eskidan nire talde kutxunena, Berritxarrak asko gustatzen zait, eta gaur egungo taldeak egia esaten nahi zut ez dut gehi kontrolatzen. Erosi nuen azkeneko diska, ez dakit noizkoa izango da, baina urte asko. Eta bai gustatzen zait, musika nire etxean, batez ere bakarren nagoenan, etengabe musika jarrita dago. Bai dutxatzeko, etxea garbitzeko, edozer gauzatarako, beti musika jartzea gustatzen zait, baina beti, talde horiek, ez da, barrikada bat, talde horiek, betiko talde horiek. Zegoetetzen zaizu egitea, zegoe denbora librean? Nire denbora librean, ez daukat gehiagi, ez bi seme alaba ditut, baina, futbolean jolasten dut, futbolean beti. Beriago da, beraien denbora. Hori da, nik aprobetxatzen dut, baina egia da naiz tipoan nahiko mogitu bat zentzu horretan, eta futbolean beti jolastu izan dut, eta orain ere jolasten ari naiz futbolaretoan, gustatzen zaite, tartetxoa baldin badaukat, nire lokalera joan eta pixkat bestean, ensaiatzea, lagunekin gelditzea zerbait hartzeko, hori baita ere, noski, baina, edozein pertsona normal egiten duena, ez daukat hola zea berezidik. Bizilean mundu nola definituko genuke, mundu zogarri eta ilun honetan zure kezkak izango dituzu. Zer kentzen duzu loa hasi? Loa? Nire semea da kentzen diate loa. Egia da, guraso izatera pasatzen zeanean, hor prioria dago eta dirala zure semea da bat. Orduan, agian gehien kezkatzen nagoena da, nire seme alabak ondo egotea eta gu ez gaudenean ze mundu utziko diegun ere, hori ere asko kezkatzen dit, zentzu guztietan, badirudi hau okerrera doala, ez dakit, mundua, lehenik ikusten dut, inkluso lan munduan gero ezta azkarrago eta dena da, izan behar du dena eta da, estres bat denbora guztian, gauzak inbar dira azkar eta korrika, eta ez dakit noiz geldituko den hau. Baina hori, azkenen guraso izan da, semea alabak ondo egotea, hori da pixka bat, hori da osasuna, osasuna ere noski, osasuna, baina batez ere bestentzat osasuna, inguruko entzat, ez da? Oso guztua egon nahi, eta bete honetan zeupiz hitz egiten eta egongo gara. Niretzako ere plazer bat izan da, zu ezagutzea, eta izu, oparitxo bat ekarri dizut. Oparitxo bat ekarri dizut, jake, aizu. Bitu. Kamiseta berria ekarri dizut, hau da, lehenoko logoa, baina hau da, logo berria, diska berriarekin atera genuen, atera genituen letrak. Eta, espero dut
jartzea, eta espero dut kontzerturen bat ikustea. Ba. Honekin jantzita, da hor gure aurrean. Nahi zuen ikustea. Ondo, egia den. Mirareko diego, agur bat, gure ikustei. Bai, mirareko. Agur. Bueno, agur, ondo segi denok.